Kate jauna, Zinegotzi jaun-andreok eta bertaratu zareten lagun guztiok, egunon, Bilbo Hiria Irratia egiten dugun lagun guztien izenean, eskerrak eman nahi dizkiogu Bilboko udalari, Euskararen egunean ematen digun sari honegaitik. Pozik jasotzen dugu gainera, Bilbon guk bezala, Euskara hutsez diharduten Bizkaia Irratia eta Hamaika Telebistarekin. Badira 25 urte, zenbat gara elkarteak Bilbo Hiria Irratiaren ibilbidea abiarazi zuela, gure hirian euskara eta euskal kultura sustatzeko asmoz, eta 25 urteotan tinko utzi dio helburu horri, gure elkartea osatzen duten bazkideen diru ekarpenei esker, naiz eta denok dakigun euskarazko hedabideak berez defizitarioak diren. Nahikoa da FM-ko dialean mutur batetik bestera bidaia egitea edo pasatzea gure irratia Bilbotik eta Bilbora begira euskara hutsez egiten den irrati bakarra dela konturatzeko, jakina, horrek agerian uzten du zelako hutsune handia dugun euskaldunok komunikazio arloan eta horretara zeinen premiazkoa den gu bezalako hedabideen lana, ez? Eskaini ere gauza asko eskaintzen dugu Bilbo Hiria Irratian, gure hiriko auzoetako bizitza soziala islatzen dugu, ekonomia, teknologia, ekologia, historia, kultura, irakaskuntza, literatura, zinea, zientzia, aurren mundua eta beste hainbat esparru jorratzen dituzten irratsaio ugari ditugu, kolaboratzaile askoren ekarpenei esker. Eta gure irratia dagoen egoeran dagoela, benetan pozgarria gertatzen zaigu Bilboko udaletik jasotzen dugun aitortza hau, Bilbon euskara uinetik zabaltzeagaitik. Izan ere, kontraezenekoa dirudien arren, administrazioaren beste zeinbat esparrutik ukazioa eta eragozpenak jasotzen ari gara aspaldi luzoan. Gogora dezagun beste behin 25 urtez lanean, gure baitatik tinko jardun arren lizentziarik gabe jarraitzen dugula oraindik. Iruzurrez beteriko deialdi bat izan zela kausa. Eta horren ondorioz, hedabideen arloa bere gain hartua daukan administrazioaren sailetik irrati izaera bera ukatzen zaigula. Horrek berez dakartzan kalte ekonomiko guztiekin. Argi dago, administrazio hori ezin zaiola gure lana etengabe saritzeko eskatu, baina bai gutxienez euskarazko hedabideon bide malkartzuan oztopo gehiagorik ez ipintzea. Izan ere, euskarazko hedabideok asola eta munta handiko eginkizuna daukagu, gure hedabideak ezinbesteko tresna dira Bilbo alde honetan zeharo sakabanatuta eta desorrotuta dauden euskaldunen komunitatea trinkotzen eta euskal kultura hedatzen laguntzeko. Eta informazioa euskaldunon interesgune eta ikuspegietatik zabaltzeko. Bilbo Hiria Irratian asmo horretan jardun dugu azken 25 urteotan eta horretan jardungo dugu aurrerantzean ere. Eta gaurkoa bezalako errekonozimenduek indar berritu egiten gaituzte, oztopoak oztopo, lanean jarraitzeko, beraz, eskerrik asko berriz ere.